Ademar Leonek justugatik eskuratu zuen garaipena Zarauztarren aurka. Puntu bakar bategaitik irabazi zuen, 36-35 izan zelarik bukaerako emaitza. Zarauztarren hasiera oso ona izan zen, baina bukaeran ligan bigarren doazen leondarrak nagusitu ziren. Josu Landa jokalari zarauztarrari galdetu genion partiari buruz. Hasiera oso ondo, hasigea bost da bat, oso intenso hasigea, eta behaiege bamen egin ekipona ziala, bigarren dijo azte, kiston egurra eman ziguen, eta hasigea oso intenso, bost da bat, gero bosna berdin dugue, gure fallo batzu ondorioz, eta gola, junda horren denbora, behin bentaja, gure bentajak, eta amazazpina deskansoa, nahiko ondo, hortxe partiduan sartuta, ez tia jun behaile gurez, baina ondo, amazazpina azkenian. Gero bigarren denboran bigutxi egin hasigea tontaki bategatik, eta juntza eskio pixka, da bigarren zati oso hola ibili atzetikan, batea, irura jutezian gero, berriro batea, ezin izan dugu berdin du, eta azkenian hori, 35-36, gol baten distantzia, baina guri ja posibilidade asko kentzaizkiu aurrengo bitan gelditzeko, hau juntzaizkiu 8 puntura, eta hemendik aurrera temporada bukatu arte aldan gehiena borrokatu eta publikoa gozarazi, hona etortzean publikoak, eta hemendik eskerrak eman etorrian jende guztiak, eta hori, gudan eman deula, guaino hobia izan dira, behaiek ekipo gaztia daka, baina alare kalidade askokin, da hori, goiko ekipua, goiko mailan daka, hauek ez diatzean elitzen, eta hola, segunda, azkenean galdu, baina gudan eman deu, hobia izan dira, eta listo. Esan behar da Euskalduna bia arbitroa bizurra emateu, baina guretzat ez dira ondo egon. Dezizio batzuk hartu ditu momentu klabetan ez izkibuna bate favorezitu, eta horren aurrina ezin da ezarin. Behaieko beto golaztu ditu azkeneko minutuak, eta azkeneako 3 goleko bentaja hori hartu gena ziren erabakigarria izan da.